Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur apirilak 15 astelena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Manolo Moreno izango dugu Iratxo mendi taldetik datorrena. Manolo apirilaren 27an ospatuko den sakanako ibilbidea aurkeztera dator. Eta beste alde batetik, Amaia Sant izango dugu bigarren hezkuntzako ikasleekin abian jarri den Sesamo proiektua aurkeztera. Baina, hauekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1912an Titanic transatlantikoa ondoratu zen. Urte batzuk geroago, 1920an Massachusettseko lantegi batean lapurtu eta zaindaria hil zuten. Sako eta Banzeti anarkistak horretaz akusatuta injustuki elektrokutatu zituzten. Egun berean, baina 1963an itsasuko agiria aurkeztu zuten Aberri egunean. Eta bukatzeko 1983an Xavier Sánchez Erauskin kazetariari 18 hilabeteko espetxe zigorra jarri zioten, Punto y Hora aldizkariko 2 artikuluengatik. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Erdizko meategi proiektuaren kontrako alegazio bilketaren berri eman dute prentsaurrekoan Nafarroko jauregiaren aintzinean. Nafarroko lehendakariak nabarmendu duenez, Nafarroak estatuko kirurgia koronarioko hilkortasun txikiena du 1% beherako indizearekin. Enplegu eskaintzen kudeaketa sinplifikatzen eta hobetzen duen zerbitzua indartu aurkeztu die Nafarroko enplegu zerbitzuak Nafarroko enpresa elkartei. Kalitatezko etxebizitza persona guztiontzat eskatu dute Arituk eta Etxebizitza Sindikatu Sozialistak. Iruñako udalak eta Nafarroko gobernuak panteoi berria egiteko hitzarmena sinatu dute. Gerra zibilak eta frankismoak Nafarroan eragindako biktimen gorpuzkiak hobiratzeko. Asier Morenok pausa bat 11 paisai erakusketarekin egin du debuta Ciudadelana. 6. izpegiko igoera eginen dute maiatzaren 4an Erratzun. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Astelenean, alde batetik Txantrako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan Amaia eta Martin Barazkien jaian ipuina Kamixibai formatuan aurkeztuko du Inez Bengoak. Reino Gurmetek liburu bat argitaratu zuen, Amaia eta Martin Barazkien jaian. Ipuin honetan Amaia eta Martin abentura zoragarri batean sartzen dira. Nafarroako baratze magikora bidaian. Bertan, Nafarroako barazki goxoak ezagutuko dituzte eta zergatik diren hain garrantzitsuak eurentzat eta ingurukoentzat. Hemen, Inez Bengoetxeak historia aurkeztuko du Kamixibai formatoan. Toki kopuru mugatua egongo da. Aldez aurretik izena eman behar da liburutegian, 4 urtetik aurrera. Beste alde batetik, Kondestableko zibiboxean arratsaldeko 7 eta erdietan, El sueño de la sultana filmaren proiekzio eta solasaldia egongo da Isabel Ergera zuzendariarekin. Sultanaren ametsa, Rokeia Jusultanaseinek 1905an idatzitako ipuin feminista indiarra da. Inesen historia kontatzen du filmak. Animazio zuzendari gaztea da, eta Indiara bidaiatzen du bere maitale indiarrarekin harremana austera. Han, kasualitatez, liburu denda batean sartzen da, non Rokeia Josainen kontakizuna gomendatzen dioten. Emakumeek gobernatutako herrialde utopiko bati buruzkoa. Irudimenezko mundu horrek protagonista aho zabalik lagatzen du eta une horretatik aurrera Inesen istorio pertsonala eta Begum Rokeiarena paraleloki kontatzen dira. Asteazkenean, Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6 erdietan irakurketa klub irekia egongo da euskaraz.
Usue Apaolazaren Mea Culpa liburuaz arituko dira. Jarduera hau haizegoa euskara taldeari esker egin daiteke. Izena emateko eskabideak liburutegiarekin harremanetan jarriz onartuko dira. Ostegunean, alde batetik azken galdera amari izeneko ipuin kontalaria egongo da Karrikiri elkartean. Azken galdera amari ipuinaren kontaketa musikatua egingo du Manes Beristain Agirre egileak, arratsaldeko 7:00 Karrikiri elkartean. Bestetik, Zabalguneko Zibiboxean 7:00 - 8:00 arte, Irati trenaren Zabalguneko ibilbidea izeneko hitzaldi irisgarria egongo da. Nafarroako Retina elkarteak koordinatua. 1950ko hamarkadaren erdialdera arte, bide estuko 2 trenbide zeuden, El Irati eta El Plazaola. 1911an inauguratu zen El Irati burdinbidea izan zen Espainian ibili eta Iruña Zangotzarekin lotzen zuen lehena. Larunbatean Anariren Giza Zarata disko berriaren kontzertua egongo da Totem aretoan. Anarik Giza Zarata disko berriaren aurkezpena egingo du Totem aretoan. Joaquin Pascualekin batera ondu eta ekoiztu du diskoa. Oraingoan Tristuraren Industria bere zigilloak argitaratu du. Kontzertua iluntzeko 7:00 izanen da eta sarrerak 15 euroan eskuratu daitezke. Igandean, Kondestable Zibiboxean, 12:00 ordu batak arte idatzita ez dauden amaierak izeneko hurbileko antzerkia egongo da. Denok amesten dugu amaiera zoriontsu batekin, baina ez dugu pentsatzen amaiera horrek zer dakarren. Bizitza baten amaiera, 3 emakumezko antzerkigilek eta gizonezko antzerkigile batek elkarrekin gizakiaren sakonera garamatzaten 4 istorio ehuntzen dituzte. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, ondare handiaren ihesean jarri du arreta Ogasunak. Nafarroak 56 galdu ditu urtebetean. 446 pertsonak deklaratu zituzten 2022an 3 milioitik gorako ondareak. 2021an baino 11% gutxiago. 154 bakarrik ordaintzen dituzte zergak 5 milioi baino gehiagoko balioa duten ondasunak izateagatik. Argazki nagusian, 1936ko biktimen senideek loreak utzi zituzten Gazteluko itzulian egindako eskaintzan. Titularrean, oroimena eta errepublika inoiz baino gehiago. Errepresaliatuei omenaldi hunkigarria eta eroritakoak eraisteko deia. Erdiko berrian, Iranek erasoa amaitu eta Israelek erantzun egingo duela agindu du. Eskualdean gora egiteak gatazka inguruko herrialdeetara eramateko mehatxua egiten du. Hori koloreko berrietan alde batetik Osasuna Valentziaren aurka Europara begira. Beste alde batetik garaipeneko debuta berako maratoi erdian. Iñaki Olanok eta Maialen Jimenezek irabazi dute 18. edizioa. Eskuineko berrietan batetik Pisa forala lehen hezkuntzako 4. mailako eta DBH-ko 2. mailako 14.709 ikaslerentzat. Bestetik Diario de Noticiasek 30 urte bete ditu. Diario de Navarraren titular nagusian, Israelek Irani nola eta noiz erantzun aztertzen du, munduak gelditzera eskatzen duen bitartean. Hebrear defentsek ia pertsiar misil eta drone guztiak neutralizatu zituzten. Amerikako Estatu Batuek Netanyahuri ohartarazi dio ez duela kontraerasoetan parte hartuko. Argazki nagusian David Neyok esperimentua eragin zuen Deskonektatuak liburuaren egileak aleak sinatzen dizkie ikasleei Amy Ruiz irakaslearekin batera. Titularrean 5 egun mugikorrarekin kutxa batean. Navarro Biloslada Institutoko DBH-ko 2. mailako ikasleak isolatu egiten dira eleberri batek bultzatuta. Goiko berrietan alde batetik Tuterako menestrarik onena wok japoniarrean prestatzen da. Beste alde batetik emozioen gaua sadarren. Azkenik emakumezkoen osasuna. Igoerako playoffa eta amets egitera.
Gara egunkariaren titular nagusian, Frijoren hitzetan, ezin du EH Bilduk irabazi, Euskadi galtzea litzatekeelako. Alberto Núñez Frijo, PPko presidentea, atxekabetuta agertu zen Peio Otxandianori iragarritako emaitzengatik. Eta Imanol Pradalesek PPren programa buruz ikasi duela iritzi zion. Goiko berrian azken txanpa heltzear dago, Otxandiano inkesten buru dela. Argazki nagusian, asto gainean dagoen gizona daukagu, Israelen. Titularrean, Amerikako Estatu Batuek Iranen erasoaren ondoren Israeli eusteko eskatu dio. Erdiko berrietan, alde batetik, PSEko hautagaia den Aroa Gileteren ustetan, ez gaude prest noraez subiranista baterako. Beste alde batetik, Ramon Solaren analisia dugu. Hogeita batetik astebetera, nori ez zaio interesatzen kanpaina, eta nori bai. Eskuineko berrian, Isidro Esnaolaren analisia dugu. Lanaren nazioarteko banaketa modan. Txinaren lehiakortasun gero eta handiagoren aurrean, Amerikako Estatu Batuetako agintariak Pekinek bere politika ekonomikoa berrikus dezan nahi dute. Arrakasta gutxirekin orain arte. Artefaktua atalean, Hillsborough oraindik ikaratzen gaituen tragedia. Hillsborougheko tragediak non 96 futbolzalek bizia galdu zuten, zirrara sakona egiteaz gain, oraindik ere irauten duena, estadioen segurtasunari eragin zion. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Nafarroako LH-ko laugarren mailako eta DBH-ko bigarren mailako ikasleek PISA azterketak dituzte hiruhileko honetan. Matematika, zientzia eta hizkuntza azterketak egingo dituzte ikasleek. DBH-ko probak apirilaren 17an abiatu eta 19an butkatuko dituzte. Eta LH-koak maiatzaren 9an hasi eta 14ean amaituko dituzte. Aurten lehen aldiz, 4 ikastetxeetan hizkuntza azterketa formatu digitalean izango da. PISA proben emaitzak ekainaren 7an banatuko zaizkie ikasleei. Eskuineko berrietan, alde batetik arituen hitzetan, familia batzuek 6 hilabete daramate hotel batean. Iruñeko etxebizitza sindikatu sozialistak eta arituk Iruñeko udalak etxegabeentzat eskaintzen dituen baliabideak kritikatu dituzte. 20 apurrak dira, adierazi du Martin Zamarbide arituko kideak. Behin-behineko zenbait aukera ematen dituzte hoteletan egonaldiak egiteko, baina hori ez dela bidea uste dute. Ohartezina da 6 hilabete ematea familia batek hotel batean. Hori ez da bizitza duin bat izateko tokia, azaldu du. Beste alde batetik, Nafarroako Unibertsitateko ikasleek txibiteren aurkako irain larriak idatzi dituzte parlamentuan. Unibertsitate pribatuak barkamena eskatu du eta neurri diziplinarioak hartuko dituela iragarri du. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Manolo Morenorekin gaude Iratxo Mendi taldetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ongi izan behar. Sakanako ibilbidea aurkeztu zenuten apirilaren 12an, ezta, Irurtzunen. Eta, zer da sakanako ibilaldia? Sakanako ibilaldia aspaldidanik egiten den ibilaldi luze bada. Orain dela 33. ekitaldia da hau, beti ez du formato bera izan, baina urteak daramatzagu hori antolatzen, beti Iratxotik, eta jendeak erantzun hona eman dionez, hor segitzen dugu. Eta noiztik egiten da? Hori, orain dela 33 urte hasi ginen, ez dakiz ze urteetan, 83an edo lintxoago, aspaldidanik. Eta egun bakarrean egiten den zerbait da? Egun bakarrean, aurten beti egin izan dugu apirilaren azken larun batean, eta aurten 27 tokatzen da, eta horre egingo dugu, 27an. Eta egun horretan, ze formatu dauka egun horrek? Egun horretan, irtera ematen zaio ibilaldiari, baina ibilaldiak 3 ibilbide baditu.
Orduan, 3 ordu desberdinetan ematen da irtera, beraz, goizeko lehen ordua hortan ematen ditugu. Eskoletako, Atakandua eskoletako frontoia lehenengo goizeko 6etan abiatzen da luzea, gero 8etan uste du dela motza deitzen duguna, eta txikia 9etan, 9:30. Eta zenbat kilometro ditu bakoitzak, nondik pasatzen da ibilbidea? Luzea da esanguratsuena eta orain arte erakargarriena izan dena jendearentzat, baina badirudi gauzak aldatzen ari direla. Luzea baditu 55 kilometro inguru, 3.800 metroko igoera, eta benetan esan oso ibilaldi politia dela. Jaia ez du errepiderik ukitzen, eta horrek askoz ere, eta pistak ere gutxi. Erakargarriago egiten du. Errepidea hasieran dago bereziki, Irurtzundik Izurdiaga Urrizola bitartean, hor errepidea, eta gero pistak, Arakilta Larraun ibaietako bizubi gurutzatzen dira, Urrizolare iritsi eta handik gora Txurregira. Txurregitik Ollaranera pasatzen da, Handia Urbaza parkean sartu, Euskal Herriko erdigunera iristen da, handik San Donato Baselizara. Hor ja baditugu bi kontrol. Urbaza handiako parkean sartu aurretik badago iturri bat, eta han jartzen dugu kontrol bat. San Donatoko ermitan beste bat, eta handik Uhartera jaisten da. Uharten beste kontrol bat badago, jatekoak eta edatekoak. Aralarrera igo, han beste kontrol bat. Handik Madoza jaisten da Agirin barna, lehen Atako arana zeharkatzen genuen, baina bidea oso izorratuta dago, eta gainera hor beste aukera bat ikusi genuen Agiri despoblatu edo herri zaharretik pasatzekoa, da handi pasatzen gara Madozera, Madoztik Larrazpilera, han badago trikuarri zoragarri bat, han Goldaratza jaitsi, Goldaraztik Latasara, eta Latasatik Ergako Trinitatera, eta Irurtzuna. Hori da Luzearen ibilbidea. Esan dudan bezala, 55 kilometro inguru. Motzak 25 kilometro ditu eta 1.400 inguruko igoera. Hori beragotik joaten da, eta zati batean bat egiten du Luzearen ibilbide berarekin. Hori abiatzen da Irurtzundik, Errekaldera jaitsi, Etxeberrira Biaizpetatik, eta gero handik Madozko errepidea gurutzatu eta Egiarretako Itsasperriraino. Itsasperri jendea, ezkera Itsasperritik pasatzen, baina geldialditxo bat merezi duen ermita da, ermita erromaniko zoragarria. 50 metrora dago. Handik Madoza iritsiko gara, eta Madotzen errepidea erabiltzen da 500 metro inguruan. Errepidea utzi eta sartzen gara Agiriko bidea deitzen dugunean. Eta hori balkoi zoragarria da sakana osoa ikusteko. Madotza iritsi, eta hor ja bat egiten du ibilbide Luzearen bidearekin. Madotzen izango dute kontrola eta jatekoa eta edatekoa, eta hortik aurrera Larrazpil, Goldaraz, Latasa, Trinitatea eta Irurtzun. 25 kilometro. Eta egia esan, motz hau, geroz eta jende gehiago egiten du. Adibidez orain, ez dakit, lehen Luzea zen erakargarriena, baina orain, motzean jende gehiago ematen du izena. Beste egia da gogorra dela eta ongi prestatuta egon behar dela. Eta jendeak egiten du oinez, pentsatzen dut, ez? Oinez. Edo korrikan. Guk esaten dugu oinez egiteko ibilaldia dela, baina jendeak markatzen du erritmoa, eta gertatu zaiguna da, geroz eta lehenago irekitzen ditugula kontrolak. Saiatzen gara kontrolak ahalik eta beranduen irekitzen jendeak oinez egin dezan, baina ez dago modurik. Eta askotan kontrola irekitzeakoan jendea zain egoten da. Eta ordu erditxo bat aurreratu, beste bat, eta korrika egin behar da,
kontrol irekieretarako iristeko. Jendea animatzen da Bai. korrikatzera, Eta banaka edo taldeka egiten den Banaka. Bai. Taldeka edo gutxienez gurasoen laguntzarekin edo beste norbaiten helduren baten laguntzarekin egin biratzen da txikia. Ibilaldi txikia da antolatzen dugun 3. Eta hori da erlojuaren kontra egiten dena. 8 abiatzen dira, 9:30 uste dela. Errekara igo, baina ez ohiko bidetik, baizik eta ezkerra hotik, Alegain eta Baltsa deitzen dugun leku zoragarria da, handik ikusten da dena. Eta Trinitatera igo, horiek Latasara jeitsi egiten dira, Latasako frontoian izango dute jateko edatekoa, kontrola, eta txikiekin ere helduekin egiten dugu, gauza guztia egiten dugu. Fitxatu, izen eman, irtera eta kontroletan sinatu. Eta horiek Latasatik hartzen dute Plazaolako bidea, leku zoragarria da, eta geroan arrantzaleen senda edo eskuinaldera hartzen dute, bi aizpetatik pasatzen dira, eta gero Irurtzuna. Eta hor bai, txikiena joan behar dute gurasoekin edo bestela norbaiten laguntzarekin. Ezin dira bakarrik ibili. Eta pentsatzen dut, ibilaldi hau egiteak, hainbat helburu izango dituena, baina helburu orokor bat dauka, edo garrantzitsu bat. Bai, garrantzitsua da mendizaletasuna eta bultzatzea, eta horretarako sortu genuen adibidez ibilaldi txikia. Baina elkartasun ikuspegia ere kontuan izan dugu, lehen izaten genuen, gogoan dut herri urratsi dirua bideratu izan geniola aspaldi haietan, baina joan zen urtean etorri zitzaizkigun mendi federazioa etorri zitzaigun, Otxoa de Olza fundazioari laguntza eskatuko genion hori antolatzeko. Helburua zen, Nafarroan antolatzen diren ibilaldietan, Otxoa de Olza memoriala edo sartzea edo txertatzea. Eta horrela joan zen urtean horrela egin genuen. Horregatik gurea izan zen, sakanako 32. ibilaldia, Otxoa de Olza, 3. Otxoa de Olza memoriala. Elkarlanean antolatu genuen. Beraiek bereziki lortu zuten gauza asko, kontroletan eta jatekoak eta ematekoa. Eta gero kamisetak ere merkexeago lortu zituzten, eta diru laguntza desientea eskuratu zuten, edo genien 6.000 euro jaso zituzten. Asko da, Makalun martxan jartzeko ospitale bat proiektuan zuten, eta horra bideratu zen. Eta aurten, pentsatu genuen, hildo horri segitu behar geniola. Elkartasun hori erakusten segitu behar genuela, gainera joan zen urtean erantzuna ikaragarria izan zelako, 1.400 mendizalek eman zuten izena, eta asko da. Eta ongi atera zen, eta aurten, abenduan, ibilaldia antolatzen hasi ginenean, berehala pentsatu genuen nori eman aurten edo nori eskaini aurten gure laguntza. Eta gertatu zen, Zorigaiztoko Hamasen erasoa, Israelen erantzuna, eta argi geratu zitzaigun, Palestinara bideratu behar genuela laguntza hori edo elkartasuna. Eta ONG batekin kontaktuan jarri zarete horretarako? Bai, horrekin jarri ginen bereziki harremanetan UNRWArekin. UNRWA da Nazio Batuen, ONUren agentzia bat, Palestinar esiliatuei laguntzeko Nazio Batuen erakundeak sortu zuena. Bigarren Mundu Gerra ondoren, Israelgo estatua sortzeko beharra nabaritu zuten gerra irabazi zutenek, Hitlerren astakeriak eta lurralde bat judutarra eskaintzeko. Eta erabaki zuten Palestinan eskaintzea lurralde hori, Israelgo estatua sortzeko. Baina horretarako lurralde hori gustu behar izan zuten, eta palestinarrak kanpora bidali juduak bertan kokatzeko. Eta 1949an sortu zen UNRWA delakoa. Esiliatu palestinarrei laguntza eskaintzeko Nazio Batuen erakundearen agentzia.
Eta esan behar da, Palestina, Zisjordanian eta Gazako zerrenda da gaur egun Israelek erasotu duena eta genozidioa burutzen ari den hori. Gazako zerrendan adibidez, UNRWA egongo ez balitz, ezerke luke funtzionatuko. Osasungintza, hezkuntza, administrazio guztia UNRWAren mende dago. 30.000 langile baditu UNRWAk, berak. Eta ze gertatu zen, Israelek UNRWAri leporatu ziola Hamasen erasoietan parte hartu izana. Eta 56 estatuk diru laguntza ematen zioten, diru laguntza ukatu egin zioten hortik aurrera agentzia honi, eta ikusi da beharrezkoa dutela. Eta horri emango diogu. Beraz, helburu polita aurtengoa, ez da? Bai, ezinbestean, eta gainera argia, ez? Bai. Argia. Eta dirua, nondik lortzen duzu edo hortxalen salmentatik edo? Bai. Inskripzioetan 2 euro, inskripzioko 2 euro joango dira zuzen ontara. Eta gainontzekoan, ez beti, baina sortzen da horrelako superabit txikiren bat, eta hortik hartuko dugu diru gehiago. Eta esanguratsua da nire ustez aurten, diru laguntza ematen diguten enpresak eta erantzun ona ematen ari direla joan zen urtean bezala. Eta enpresa batekoek adibidez esan digute, ematen digutenaz gain, dirua ere zuzen emango digutela. Ez zuten esan zen bat, baina espero dezagun ongi joatea. Eta ibilaldia eta gero edo ekintzarik prestatu duzu? Bai. Enparantzan jartzen dugu horrelako beste kontrol handi bat. Han txartelak banatzen ditugu, ibilaldia egin dutenei txartel bat ematen zaie, diploma bat. Eta hortaz aparte, kamiseta bana, eta gero jasotzen ditugun beste opari batzuk, edo esnea dela, edo oroa dela lakturalek eta aleak ematen digutena, beste enpresa batzuk, beste opari batzuk ematen dizkigute, eta horiek zozketatu egiten ditugu. Eta hori ze ordutan? Ze ordutan, hori martxan lehenengo kontrola irekiko da 12 uste dut, hemen jarriko du. Ibilbide, ez dakit non dagoen, baina 12 alderako irekita egongo da. Adibidez, hemen motzekoa, latasa irurtzun, 12 irekita egongo da. Beraz, motzekoek ere badute aukera 8 abiatuta, 9, 10, 11, 12, 4 orduz egin dezakete 25 kilometroko ibilbidea. Eta hori oinez ezin da egin. 12 aurrera, azkenekoak iristen diren arte. 8etan ja izten da. Luzekoei orain ja moztu delako, baina lehen adibidez gaueko 9 arte eta kostatzen zitzaien egitea. Eta orain ja ikusten dugu moztu behar dela. Eta ordu baterako uhartera iristen ez dena, ezin du aurrera jarraitu, txartela kentzen diogu eta aurrera egin nahi badu bere alde. Eta ja markaketak kentzen ditugu, kontrolak kentzen dira. Beraz, egun osoko... Egun osoa, gero dena bildu eta egiterako, gaueko 10. Eta normalean afari bat egiten dugu, gero gogoa dutenentzat iratxo elkartean eta horrekin bukatzen dugu. Oso gustora. Bai. Eta edonork parte hartu dezake bertan? Bai. Eta, suposatzen dut, hori izena eman behar dela eta nola, noiz? Izena lehen izena ematea egiten genuen egunean bertan ere, martxaren egunean. Baina eromena izaten zen, jendeak itxo egiten zuen bukaera arte, uraldi hona zela ziurtatu arte, eta agian 200-300 izaten genituena fitxa egin beharrekoak eta ordenadorea gaizki zeudela, eta erabaki genuen. Horren dela bizpahiru urte aurretik moztea, internetetez egitea dena eta kitxo. 24 da, izen emateko azken eguna. Osa, egunean bertan ezin da... Egunean bertan ezin da. Egia da, etorri zela joan den urtean ere jende asko etorri zen, baina
ematen ez badidazue, txartela ematen ez nik egin behar dut. Eta pasako naiz kontroletatik, eta jan eta edan eta egingo dut. Baina ez dizugu emango. 50 euro eskuratuko emango dizkizut, ez. Horrela. Eta, bueno, zenbat pertsonaek parte hartu dute momentuz edo... Izena eman dutenak? Izena eman duten. Hor zirkuituaren bidez ematen dute gehienek izena. Eta hor gaur uste du zeudela 550 inguru izena eman dutenak. Hau da, fitxa guztia betetzea lortu dutenak. Hordaz aparte badaude beste 30 bat edo lortu ez dutenak. Eta interneten ibiltzeko arazoak dituztenentzat, egun bat jarrita dugu arratsalde bat, Irurtzunen, zuzenean hori inskripzioa egin ahal izateko. Eta geze egunetan, astelehenean izango da. Zer jarri duzu oso zaila? Oso zaila ez da, batzuei zaila egiten zaigu eta adin batzuetatik aurrera zailagoa. Ez zaila ez da. Eta, bueno, horrela gogoratzearren, izango da apirilaren 27an, ez da? Eta Irurtzunetik abiatzen da? Irurtzunetik, bai, denak. Leku beretik eskoletako frontoitik. Zu kartela... Bai, txartela hemen dugu. Hau da, aurtengo txartela, hemen agerin dena da gure, hau da Mendi, gure pertsonaia, eta aurten pertsonaiari jantzi dugu palestinar horrelako lepoko bat. Eta gero hemen ageri da, diru laguntza, irabazien zati bat UNRWAren zat izango dela. Eta behan kolaboratzaileak dituzu. Bai, hemen kolaboratzaileen zerrenda hor dago. Asko dira. Eta alegin hori eskertu behartzaile. Hauek denak hor daude Iratxo elkarteko webgunean, Iratxo Mendi elkartea, eta gero horrelako bi horriko bat ere badugu. Hemen azaltzen dena da aurtengo elkartasuna Palestinarekin, zein den helburua, eta hor daude ibilbideen profilak eta... Eta zenbat metro altuera eta... Altuera handiena San Donato da, beriain. 1500 metrorako uste du lau falta zaizkiola. 1986 ditu. Ez, oso igoera bortitzak dira, igoera eta jetxiera bortitzak, ibil bat luzean. Motzean, badira, baina... Bueno. Beraz, egin daiteke, buru gogortatzen baldin bazara, baina luzea egiteko prestatu behar da, hori argi dago. Bueno, dena prest dago ja, ea jendea animatzen den. Dena prest, gehiena prest dago bideak garbituta daude, hornidura gunetan jarriko ditugunak gauza batzuk erosi ditugu, baina ez dakigune zenbat jende etorriko den, azken unera arte itxuin behar izaten dugu. Eta urtean zalantzan gaude, beti eskaintzen dugu kontrol batzuetan kafea edo salda beroa. Baina urtean federazioko ibilaldien batzordeak erabaki du edalontzirik ezin dugula banatu. Bakoitzak bere edalontzia eraman behar duela. Eta horrekin, agian, ideia oso politia da, baina horrek arazoak ere sortzen ditu. Adibidez, hor guk madotzen dugun kontrolean, hor pasako dira 600 bat lagun ordu betean. Eta hori denek nola banatu salda adibidez. Edalontzia hartu, salda bota, berriz, gertatuko da sekulako tapoia, ez dakiz egiko dugun. Bueno, eta gero despistatuak egongo dira baita ere. Bai. Ai, ez nekien, edalontzia. Bai, hori seguro. Ez, urte batez banatu genituen basoak, bere sokatxoarekin, baina jendeak ez zuen nahi. Saioak egin ditugu, baina erosotasuna nahi dugu. Hori eta urtean, hori, saiatzen ari gara jendeak komentzitzen, ibilbideak errespetatu behar direla. Markatzen diren bideak errespetatu behar direla. Leku batzutan jendeak salto egiten du. Hori nabarmena da adibidez, Uhartetik Aralarko bidean.
bide zarra oso politia da, baina oso lasaia eta jendeaz egiten du moztu. Eta badaude horren, kriston bide pilak. Eta bidea markatzen badira, gero badakigu urak ze egiten duen, lurra eramaten du, eta guk beti bide arrunta markatu izan dugu, beti. Baina jendeak ez du errespetatzen. Eta hortan ere alegin dugu. Baldin badakizu hortik motzago dela. Askoz ere, baina trampa zergatik egiten duzu. Ja. Atletek ez dute tramparik egiten. 200 metro dira. Baina ez, mendizaleo beti metro bat kendu alba diogu, hemendik. Hola. Baina borroka galdua izango da, segurazki. Bueno, Manolo, ja bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait aztu zaigun. UNRWAren kontu honen inguruan esan, igandean, 21. arratsaldeko 6etan, uste dut dela, hitzaldi bat ematea etorriko da mediku eta erizain bat, Lidon Soriano, Palestinan, Gazan, 25 urtez lanean aritu izan dena. Horrek hitzaldi bat emango digu, nik ez dut ezagutzen, baina berarekin harremanak izan dituztenek diote hitzaldia oso gogorra izaten dela, ematen dituen datuen eta... Eta non? Irurtzungo kulturetxean, arratsaldeko 6etan. 6etan, 6:30, bestela webgunean agertuko da. Eta orain dena ez pilatzeagatik, erabaki genuen afari bat egitea, Iratxo elkartean, hori UNRWArentzat laguntza lortzeko. Eta ja lortzen dugun, palestinar plateren bat prestatzea. Eta hori izango da ekainaren 8-9 edo olako batean. Eta egun hori aprobetxatuko dugu lortu den dirua UNRWAri emateko. Oso ongi. Mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik. Eta bilaldia aurkezteagatik. Eskerrak zuei. Ondo segi. Baita ere. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelehena, tenperaturak nabarmen egingo du behera. Eguraldi aldaketa fronte baten eskutik etorriko da. Hala ere, fronte horrek euri gutxi ekarriko dugu. Giro motela izango dugu eta noizean behin euria egingo du, bereziki kantauri isurialdean. Eta goizean, oro har, euri txikia edo xirimiria egingo du. Arratsaldean, ostarte zabalak irekiko dira hegoaldean. Tenperaturaren beherakada handia izango da eta orokorrean maximoak 15 gradutik behera geratuko dira. Arratsaldean, iparraldeko haizea zakartu egingo da, Ebro ibarrean. Bihar, asteartea, giro ilun eta freskoarekin jarraituko dugu. Ipar partean lainotuta egongo da eta kantauri isurialdean tarteka euri txikia egingo du. Hegoaldean, berriz, hodeitza ez da horren trinkoa izango. Ateri eutxiko dio eta ostarteak zabalduko dira. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta tarteka zakar xamar ibiliko da, bereziki Ebro ondoko eskualdeetan. Tenperatura maximoak beste pixka bat jaitsiko dira eta 12 eta 15 gradu artekoak izango dira. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Amaia Sanzekin gaude Sesamo proiektua aurkeztera datorrena. Kaixo, zer moduz? Egunen. Mila esker gonbidapenagatik. Zuri etortzeagatik. Eta, kontatu iguzu pixkat, zertan datza proiektu hau? Bai. Sesamo proiektuak egiten duena da haurretan nerabeen osasun mentalaren jarraipen bat. Gure helburua da ezagutzea haurren nerabeen batez ere osasun mentalaren egoera eta gero luzapeneko jarraipen bat egitea. Eta nondik dator horrelako proiektu bat egiteko ideia? Proiektuko ikertzaile nagusia edo IP bezala ezagutzen dena Almudena Sánchez Villegas da eta bera hasi zen proiektu honekin Las Palmaseko unibertsitatean.
Berak proiektu hau jarri zuen martxan han zegoenean, bere katedran egiten zegoenean, eta gero Nafarroako Unibertsitate Publikora etorri zenean, proiektu hau ona ekarri zuen. Bera da epidemiologian aditua da, eta helduen osasun mentalen inguruko ikerketa askotan lan egin du, eta ikusi zuen ez zegoela horrelakorik nerabeen adinean. Eta horregatik diseinatu zuen proiektu hau. Eta zertarako diseinatu da edo zer da lortu nahi dena? Batez ere, edo helburu nagusia da haien bizi estiloak ezagutzea, eta bizi estiloak osasun mentalean izaten alduen eragina ikustea edo aztertzea, ez? Batez ere, berak esaten du, oso interesgarria da ikustea osasun mental arazo baten debutean zer eragina duen ikustea, ez? Gaur egiten dugunak bihar nola ekartzen alduen horrelako gaixotasunen bat. Eta zenbat jende dago proiektu honen atzean? Orain arte 1700 ikasle inguruk parte hartu dute. Ikasleen 50% gutxi gora bera Nafarroakoa da, 24 ikastetxe desberdinetatik, eta gainontzeko 50% Kanarietako ikasle eta Arabako ikasleak dira. Eta bigarren hezkuntzako ikasleei zuzenduta dago, baina kurtso guztietan aplikatu izan da edo nola egin duzue? Proiektuan bigarren DBH, hirugarren DBH eta laugarren DBH-ko ikasleek parte hartzen dute, eta helburua ikasle hauek 25 urte betetzen dituzten arte jarraitzea da. Horregatik proiektuaren alderdi interesgarriena edo da jarraipen hori egitea eta ikustea nola jarraitu duten eta nola garatu diren edo ez gaixotasun mental hauek. Eta hain epe luzeko proiektua izan da, nola funtzionatzen du? Dena finantzazio, beka eta diru-laguntza desberdinen bitartez doa, horregatik orain arteko diru-laguntza lortu dugu 2025ko urtarrila arte, eta orain esperoan gaude, ea diru-laguntza horiek luzaetzen dituzten, edo nola aurrera ateratzen alden. Eta funtzionamendua, jarraipenak nola egiten dituzue? Proiektuak bi fase ditu, ez? Lehenengoa izango zen orain datu bilketa egitea, orain ekainera arte egiten ari garena, eta hori ikastetxeetan bertan egiten dugu, eta bigarren fasea izango zen jarraipen fase hori, eta jarraipen fasea egiteko guk gure datu basean ikasle guzti hauen, parte hartzaile guzti hauen informazioa dugunez, zuzenean beraiekin harremanetan jartzen gara. Izan ere, DBH bigarren mailan hartu ditugun ikasleak oraindik ere institutuetan egon daitezke, baino segurioenik DBH laugarren mailan hartu ditugunak beste ikastetxeren batean edo beste toki batean egon daitezke. Gauze, hau 25 urte bete arte egingo dute edo, eta ezakit parte hartzea eten nahi badute, librea izango da, nola egingo duzu? Bai, parte hartzea guztiz borondatezkoa da, eta proiektutik ateratzea ere borondatezkoa da, eta edozen momentutan egin daiteke. Egia da, hasieran parte hartzea sinatzen dutenean, baimen guztiak sinatzen dituztenean, egon behar direla ados, aita, ama edo tutorea, eta baita ikaslea edo parte hartzailea ere. Hau da, alderdi guztiek firmatu behar dute baimena eta guztiak egon behar dira ados proiektuan sartzeko. Eta ikastetxea bukatu eta gero nola da jarraipena, korreoz, ezakit nola hartzen zarete kontaktuan? Orain hasi gara Kanarietako jarraipenarekin, izan ere proiektua bertan jarri zen martxan, orduan Kanarietako lehenengo parte hartzaileekin jarraipena egiten hasi gara, eta egia da nahiko zaila dela. Guk plataforma bat badugu, Sesamo proiektuko
plataforma digitala, orduan lehenengo galdetegi horiei plataforma honen bitartez erantzun ematen diete, baina egia da, gero jarraipen egiterako orduan berriz ere ikasle horiekin banaka kontaktuan jarri behar garela, eta banaka eman behar zaiela aukera berriz ere jarraipeneko galdetegi horietan sartu eta galderak erantzuteko. Izan ere lehenengoa ikastetxeetan egiten dugunez, gu joaten gara ikastetxeetara, ikastetxeetako orientatzaile edo irakasleen laguntza ere badugu, orduan dena zuzenean egiten dugu, ez? Baina jarraipena etxetik eta bakoitzak bere martxan egiten duenez, zailagoa da, ez? Lehenik harremanetan jarri edo telefonoz edo mailez eta gero galdetegi horiek erantzutea. Eta galdetegi horietan ze galdera aurkitu ditzazkegu? Hasierako galdetegiak bi dira. Lehenengoan, batez ere aldagai soziodemografikoak eta bizi estiloari buruzko galderak aurkituko dituzte. Batez ere ezagutu nahi dugu, nola den haien egunerokoa, ze familia egoera duten, nola harremantzen diren, zertan edo zer egiten duten ez, haien hasialdian, nola sentitzen diren, zenbat denbora ematen dioten bideo-jokoekin, sare sozialekin, pixka bat hori, bizi estiloak, dieta, ariketa fisikoa, guzti hori. Eta bigarren galdetegian, dira gehiago buru nahasmenduaren detekzio bat edo behaketa bat egiteko galdetegiak. Eta orain arte nola joan dira datu bilketa horiek edo? Orain arte ditugun datuak edo dugun argazkia estankoa da, oraindik proiektua ez da bukatu eta datuak ez dute baliogarritasun guztia, ez? Baina egia da oraingoz datuek erakusten dutela beste ikerketa batzuek adierazi dutena, ez? Ikusi dugu adibidez, ikasle edo parte hartzaile hauen 10% inguruak noizbait ere bere burua zauritu egin duela. 10% horretatik bakarrik 7% ikusten da suizidio edo bere buruaz beste egiteko helburu bat, ez? Gehienetan helburu hau izan gabe egiten dutela min bere buruari. 20% inguruan ikusi egiten da depresio sintoma ertain edo altuak badaudela. 31% inguruan antsietate ertain eta altuaren zeinuak ere badirela, orduan, datuak kezkagarriak dira. Eta adinarekin erlazionatzen duzu edo? Orain arte datuak DDH2, 3 eta 4 parte hartzaile guztietatik atera ditugu, ez? Ez dugu adinez banatu, baina ez dugu printzipioz aurreikusten desberdintasunak egon daitezkenik adinareagatik. Eta uste duguna baino ohikoak dira depresioa eta antsietatea? Nik uste dut baietz, ez? Azkenean 20% depresio zeinu hori daude eta 30% antsietatea hori asko da. Azkenean, horrek esan nahi du, gure nerabeen portzentai altu batek ez duela egonkortasun, ez duela osasun mental on bat, ez? Eta oso gazteak dira, adibidez bere buruari mina egiteko edo horrelako sintomak izateko. Orduan ikusi nahi duguna da batez ere horrek gerora nola ze garapena izaten duen, ez? Edo buru nahasmendu larriago batean bukatzen duen. Eta hori nolako ondorioak izan daitezke? Batez ere hori, bigarren galdetegi horretan, buru nahasmenduaren inguruko galdetegi horretan, galdetzen zaien guztia da ikusteko batez ere elikadura nahasmendu bat dagoen ikusteko, TDA edo TDAH diagnostiko bat egon daitekeen ikusteko,
baita hori ez, autolesioak edo suizidio intentzio bat egon den, bere burua edo autokontzeptua ere nola duten, azkenen aldagai guzti horiek bildu nahi ditugu. Izan daitezke ere, larriagoak direnez, psikosi sintomak edo horrelakoak ere bai. Beraz hauek osasun fisikoan ere eragin dezakete, ezta? Bai, obesitatea ere guztiz lotuta dagoela eta osasun fisikoa ere osasun mentalarekin guztiz lotuta dagoela ikerketa askok erakutsi dute orain arte, ez? Eta guk ere hori ikusi nahi dugu. Azkenean bizi estiloetaz ari garenean dieta osasuntsu batez, ariketa fisikoaz ere bai galdetzen diegu eta ikusten ahal dugu, ez? Bi galdetegi dagoetaz gain, baimenak sinatzen dituztenean ere eskatzen diegu baimena ematen duten neurketa antropometrikoak egiteko eta lagin genetiko bat ateratzeko. Familia bakoitzak erabaki dezake bi neurketa horiek egiteko baimena ematen duen edo ez, baina ematen dutenei pisatu, altuera eta gerriko perimetroa ere hartu egiten diegu alde batetik eta lagin genetiko bat atera. Eta horrekin ikusi nahi duguna ere da, datu antropometrikoekin eta dietarekin eta ariketa fisikoarekin pixka bat osasun fisikoarekin izan daitezken loturak atera. Eta lagin genetikoarekin ikusi nahi dena da, ea gure ADN-ean izan daitezken mutazioak edo, eragina izan dezakeen ere osasun mentaleko gaixotasun bat pairatzeko edo etorkizunera garatzeko. Eta hauen jarraipena ere egiten da, ezta? Bai, neurketa guzti hauek hasieran egiten dira, gero bakarrik jarraipen egiten da, baina batez ere da hori, debut hori eman den edo gaixotasun mental horren debut hori eman den aztertzean. Eta baita ere egin duzue bideo-jokoen erabilpenaren test bat edo, ez? Eta adikzioa dagoela esango zenuke? Bai, lehenengo galdetegi horretan, ez, bizitza estiloko galdetegi horietan, asko galdetzen zaie, ea zenbat denbora pasatzen duten egunean sare sozial desberdinetan, bideo-jokoekin, bideoak ikusten, musika entzuten, eta ikusi da, denbora asko ematen dutela edozein aparatu elektronikoarekin, eta datuek ere esaten dute, ehuneko 10-etik gora baduela adikzioa ez, aparatu elektronikoekiko, sare sozialekiko, bideo-jokiko, ez? Eta azkenean ikusten da ere, horrek beste alderdi askotan eragina duela, ez? Antsietatean, lo gutxi egitean, estres horretan, ez? Frustrazioan, azkenean gauza guzti horiek lotuta daudela ere. Eta hau nola ekidin daiteke? Hori nik uste dela hurrengo urteetako erronka handi bat, orokorrean gizartean, ikastetxeetan. Azkenean, mundu honek nik uste dena aldatu duela eta oso azkar etorri dela aldaketa, orduan, oraingoz ez dakite badugun, ez, modua hori frenatzeko, baina ikasi behar dugula hori, ez dakit mugatzen edo horrekin bizitzen edo hori erabiltzen erakustea izan daitekeen, ez, agian, hoberena, bai heldu eta bai nerabeen artean. Eta ikerketak nola lagundu dezake horrela modu orokor batean? Batez ere hori esaten duguna, guk ikusi nahi duguna da ez, zerk eragiten duen gure nerabeen osasun mentalean eta osasun mental horrek bizi estiloaren ondorioz izan duen garapena edo izaten alduen ez, progresio hori, orduan azkenean proiektuarekin ikusi nahi duguna edo atera nahi duguna da ez, gaur egungo argazki bat nola gaude eta zerk eragiten duen egoera hori. Eta orduan hori, batez ere datuekin erakustea badagoena eta horrekin
neurriak hartzea, ez? Etorkizunera. Eta gaur egun, nola baloratuko zenuke haur hauen osasun mentala? Pixka bat hori, datuekin ikusten duguna oso desegonkorra da, badaude bizi estiloak asko aldatu dira edo bizi estilo asko aldatu da azken urteetan, bizi erritmoa asko aldatu da, elikadura agian ez dugu horren beste zaintzen, askoz ere sedentarioagoak dira, ez? Batez ere hori, bideojokoekin, sare sozialekin, edo zein aparatu elektronikoekin denbora asko pasatzen dutelako, ez dira beren aisialdiko denbora, ez da horren aktiboa, sozializazio formak ere asko aldatu dira, eta nik uste aldaketa guzti horiek, ez? Oso azkar etorri direla, eta horiei buelta ematen edo aldaketa horriei, ez? Zakit, soluzio bat bilatu aztarela, ze ikusten da antsietate, estres, depresio asko dagoela neraben artean. Eta zure ustez behar adina garrantzia ematen diogu osasun mentalari? Egia da, gero eta normalizatuago dagoela, ez? Osasun mentala zaintzeko behar hori. Baina ez dakit gero benetan ulertu egiten dugun, edo agian asko kostatu egiten zaigu gaixotasun mental horiek ulertzea, ez? Orduan normalizatu egin behar dira, normaltasunez tratatu eta erakutsi, ez? Hor daudela eta zerbait egin behar dela. Amaia, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zure proiektu interesgarria aurkezteagatik. Mila esker zuei. Agur. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.